Rakel eta biok ezagutu ginen, Radio Euskadin egiten duten, ez dakit egiten duten oraindik ere, imaginatzea dut baiet, egiten duten bakarrizketen lehiaketa batean, bertara aurkeztu ginen biak, aurretik ezagutzen ginen saretatik eta, baino bertara aurkeztu ginen biak, ezkinen bertan ikusi, baino bertan ikusi genituen geure bakarrizketak, ez dakit zer, eta nahiko lehiaketa kasposoa da, ikaragarri kasposoak ziren gainontzeko umoregile guztiak, eta guk egin genuenan, nik egindakoa berari gustatu zitzaion, eta berak egindakoa niri gustatu zitzaion, eta hortik aurrera, behin geratu ginen, eta orduen hasi izan gure, ez dakit gure harremana edo. Nik uste dut Rakelen ideia izan zala, nik aurretik baneukan pentsatuta, erdi hitz eginda baten batekin, eta saiatzen ari nintzen alako zeo zer egiten, baina neukan Rakelek duen esperientzia mikrofono irekietan, eta biak elkartu ginean Rakelek proposatu zuen, en plan, open mic bat egin behar dugu hemen Bilbon, ez dagoelako. Izan ere guk egiten duguna da Bilbon egin izan den lehenengo mikrofono irekia, eta berak esan zuen, berak jarri zuen mahai gainean, zendera asmoa zen, elkarrekin bakarrizketak eta egitea, baina berak jarri zuen mahai gainean mikrofono irekiaren kontu guzti hau, eta gure mikrofono ireki honetan emakumezkoak lehen etxiko ditugu. Ez genuen inolako baimenik eskatu inori ere, gu bizitza honetatik baimenik eskatu gabe goaz, eta barkamenik eskatu gabe ere bai. Besterik gabe, bururatu zitzaigun, horitzen dut Bilbo Zaharreko plazan geratu ginela, orkaina bat hartzen, eta esan genuen honekin egingo dugu aurrera, eta besterik gabe, hitz egin izan genuen kabareteko jabearekin, kabaret da Bilbon dagoen lokal bat, eta proposatu genio, nik aurretik berarekin ere hitz egin da nuen, jabe honekin hitz egin da nuen, zer egiteko asmoan ebala, baina ezen gurpusten nik egin nahi nuen hori, neukalako nik bez ideia handirik, ez? Baina ja, Rakelekin batu nintzanean, berak ondo proposatu zuen guzti hau, eta kabareteko jabe honekin hitz egin genuen, Eloirekin, eta besterik gabe, egiten hasi ginen. Claro, emakume hori gauza asko debekatu dizkigu. Bata da violentziarena, emakumeok ezin dugula violentzia erabili, eta esparru horiek apurka irabazten goaz, ez? Umorea egiteko, erridikuloa egin behar duzu bai ala bai. Emoten du emakumeok, soilik gauza ederrak, poetikoak, lirainak, estetikoki zuzenak egin behar ditugula, eta hori guztiz inkompatiblea da bi gauzekin, batekin umorea egitearekin eta bestetik gizakia izatearekin. Guztiz ezinezkoa da. Eta emakume hori debekatu dute, nolabait ezin baduzu erridikulua egin, askoz ere kontrolableagoa zarelako. Erridikulua egiten duzun bakoitzean lotxatu egiten zara, saiatzen zara erridikulua ez egiten, eta beraz, askatasun eremu ikaragarri handi bat galtzen duzu. Eta umorearen eremu hori ere bai galtzen duzu, eta zure ideiak espresatzeko modu ikaragarri ona da umorea, eta hori debekatu izan digute, baina hori ere bai berriro ere lortzen ari gara. Flipatu izan dut adibidez, Gipuzkoarren aurrean nire ikuskizunak egiten duanean ez dut ulertzen zergatik Gipuzkoarrak direna inserioak horrela oten dira ikuskizun osoan, nik esate dut ostia, baina hau zer, eta gero gustatu zaie, gero zugan horbiltzen dira, eta eskerrik asko oso ondo. Nik uste dut batez ere, gehien flipatzen doala, para bien, izaten dela kabareten. Azken finean ez da oso toki handi bat, eta jendea bertan biltzen da eta jendeak asko egiten du barre bertan. Eta hori zoragarria da ze oso hurbil dituzu. Adibidez, Rakel eta biok egin izan genuen ikuskizun bat Bilborroken, izan ginen 4 umoregile eta pole dancer bat, eta zoragarria izan zen, etorri ziren umoregileak ikaragarri onak, pole dance ikuskizuna ikaragarri ona izan zen, hor Bilborroken bakarrizketak egin ala izatea zoragarria zen, egia esan. Kuk egindako lan guzti hori bapatean hor ikuste eta hori zoragarria izan zen, baina kabareten dekogun hurbiltasun hori bertan ez zegoen, ez? Badakit topiko bat dela, ez? Baina halako toki txikietan berotasun handiagoa sentitzen duzu eta umorea egiten duzunean feedbacka hori da, barreak dira, orduan kabareten ikaragarri ondo entzuten dira barreak eta publikoa oso ona da. Despotorropen baten, ez dakitanak direz oso politak, egia esan. Ezin izango nizuke bat aipatu, ze gainera jendea gero beti etortzen da zugana, eskerrak emotera batzuk ezagutzen zaituzte sareetatik eta agurtzen zaituzte eta hori oso guapo dago. Horren ezin izango nuke bakarra aipatu, zen ikuste dut guztietan gertatzen dela oso gauza polit bat, dela hori ez, kontratzen zarela zer norainoko laguntasuna sortzen den umoregileon artean, neskak danak edo gehienak, eta hori oso polita da, baina behar bada izan nuen lehenengo despotorropena. Karo, nik netorren oso esperientzia txar bat izan nuen aurretik. Oso gaizki
atara zitzaidan monologo bat, eta oso gaizki pasatzen duzu hori gertatzen denean. Orduan izan genuen lehenengoan oso ondo urten zan dana, eta gainera pandemia garaian zaen, ezakitze, Rosea oso urturi genden, eta oso ondo urten zan, eta behar bada izan zan hor, Rakelek esan zian, ane, lasai, gaur madarikazioa apurtuko duzuta, eta horrela izan zen. Madarikazioa apurtu zen, eta behar bada hori izan zen politenetkoa. Ez que, ni beti esaten dut, niri gauza asko gertatzen zaizkit beti. Orduan, gertatzen zaizkian gauza horietatik monologoak ataratzen ditut batzutan, eta batzutan erdi bakarrik ataratzen dira. Baina, bueno, berez, segun, spot horropenetan 10 minutuko testuak egiten ditugu, eta horiek kitxo gora bera azkarri hasten dituzu, goiza osoago naiteke, eta gero ja, nire monologo luzeak, 45 minututakoak, momentu honetan ezin dizut esan zenbat tardatu dudan hori idazten, ze, karo, zatika idatzi ditut, ez? Openetatik ataratako 10 minutuko testu horietatik osatuta daude. Baina nik esango nuke gitxi gora bera 45 minutuko testu bat idazteko pare bat ordu edo 3 ordu behar ditudala, eta gero, zaila da jakitea zenbat irauten dudan horien saiatzen ikasten ez dakit nor, ze aldiro egiten dudan zerbaita, eta monologoak eginez osatzen direlako, eta eginez hasten joaten direlako. Miresten ditudan umoregileak, besteak beste izaten dira, Miguel Noguera, Lelutiersekin txikitatik ikusi izan ditut, eta, txikitatik flipatzen zaizkit, eta gero ja, ez dakit, inspiratzen didaten beste pertsona batzuk, darik gabe Rakelen aliz ikusi nuenean flipatu nuen, ikaragarri ona da, eta asko miresten dut, berak egiten duen umorea ikaragarri miresten dut, berak ikasteko duen gaitasuna, antzesteko duen gaitasuna, Rakel aktoria da. Eta gero ja, bizitzan egunerokotasunean, danak inspiratzen da, azken finean konturatzen bazara, bizitza ikaragarri absurdoa da, eta segunetan nola kontatzen dituzun gauzak, ikaragarri barregarriak izan daitezke. Sarah Silverman ikaragarri gustatzen zait. Ez da berez erreferente bat baizik eta oso gustoko duen emakume bat da, eta jorratzeko duen moduan ikuste dut antzekotasunak daudela nik egite dituan mobidekin eta berak egiten dituen mobidekin. Ia danak amorroa emoten dit, taldi berean farregurea sortzen dit, kapitalismoak. Horrela, jazta, kapitalismoaren barruan dago dana, kapitalismoak amorroa emoten dit. Gure kasuan emakumeak lehenesten ditugu eta nahiago dugu emakumeontzako espazio seguru bat izatea, azken finean zailago dekogulako emakumeak umorea egiterako orduan, ez gaituzte hainbeste deitzen, ez gaituzte ia kontuan hartzen, eta bebai gertatzen da nolabait emakumeoi matxismoak kendu izan digula. Gazteleraz arrojo esaten dana. Mutilek asko izaten dute. Oso penmik baten eta ikusten duzu umoregile bat mutile eta esate duzu jo. Zer nolako ausardia izan duzun horre igotzeko egiten duzuna ez da inona, edo ez da bat ere ona. Eta emakumeok ordea gehiago lotxatu egiten gara, gehiago kostatzen zaigu eta horregatik saiatzen gara emakume ontzako, emakume hori espazio hau zabaltzen, ez? Baina gure asmoa hori da, mutilengan ikusten dan hori, edo norri bururatzen zaiola eta esaten dugu, ze hostia egingo dut, ez? Emakume hori gehiago kostatzen zaigu. Eta saiatzen gara, gure inguruan dauden neska horiei esatea, ze hostia, ausartu zaitez, ego zaitez zube bai. Así que edo norrigo daiteke. Rakel eta biok, hilan behin, 28 egunetan behin, horregatik esaten dugu open mic menstruala dela, egiten dugu bat, itxi gora bera, ez da beti zehatza, baina, hilan behin. Beno, gero batzen dugu beti testu berria, 10 minututakoak, itxi gora bera, eta beti egiten duguna ezberdina da, eta deitzen ditugun umoregileak, edo, gugan etortzen diren umoregileak, bebai testu berriak hartzen dute, ze azken finean, mikrofono ireki baten helburua da, zuk zure etxean egiten duzun edo idatzi duzun testu hori, ez dakizu grazia bat duen edo, ez? Egin behar duzu publikoaren aurrean, orduen, 45 minutu ordu bateko monologo horiek sortzerako orduan, probatu behar dituzu bloke txikiak. Eta bloke horiek open miketan probatzen dituzu, eta ikusten duzu ea garrazia baduten edo ez. Horregatik, hilero balin bazatozte, ikusiko duzutena ezberdina izango da. Mozkorra borroka, bako borroka guztioi. Ez ditut interneten zeuen opor zoragarriak ikusi nahi. Lasai, Ez da zer gertatzen, musitxu bat. Ez dakit zer erantzun horri, nire buruari bebai galdera hori egin izan diot behin baino gehiagotan, eta nik esango nuke, uste dute dekodan erantzun bakarra, edo izan dezakean hortik erantzun bakarra, da pertsonaia eta pertsonaren arteko muga horiek nahiko lausoak direla kasu hauetan, ez? Ez da pelikula edo serie baten antzezten duanean bezala nire pertsonaiak beste izen bat duela eta beste izakera bat duela, ez dakit zer ez dakit nor. Nik uste dut sareetan eta ikusten den handelindane hori ni naizela nolabait, baina nire izakeraren parte batzuk, ez dakit nolabait karikaturizatuta daudela, ez? Esageratuta daudela. Orduan pertsona eta pertsonaien arteko mugak lausoak dira, baina dudarik gabe nolabait pertsona
nahia da, hor dagoena. Hombre, a ber, gizonezkoek bebai presio estetikoa jasaten dute, eta gizonezkoek bebai lodifobia jasaten dute, baina dudarik gabe, ez da hurbiltzen ere neska bati esaten diotenarekin konparatuz, ez? Hortik dauden neska batzuk, igual batere normatiboak ez direnak jasaten dituztenak, mutilek ez dituzte jasaten ez da inolaz ere. Eta gure itxurari buruz, nire itxurari buruz botatzen dituztenak, ez lituzkete botako sekulare mutil baten itxurari buruz. Baina badauz, eta presio estetiko hori badago, baina dudarik gabe, ez dauka zerikusirik guri esaten dizkigutenarekin konparatuz. Dudarik gabe mundu honetan edozer gauza errazagoa da gizona baldin bazara. Hori horrela da, edo zer, berdin dio zer. Gizona baldin bazara errazagoa da, hasieratik oparitu dizuten zure buruaren ganako segurtasun hori, ez daukazu neska baldin bazara. Neska baldin bazara borrokatu behar duzu lehenik eta behin, kendu izan dizuten seguritate horren kontra. Horren kontra borrokatu behar duzu eta zure seguritate hori bilatu behar duzu eta topatu behar duzu. Eta hori da lehenengo oztopoa eta nahiko oztopo handia da gainera. Eta horretaz aparte, neskak zarret handiagoa inbar dugu gure ahotsa entzuteko, neskak egiten ditugun gauza guztiak ondo egin behar ditugu beti. Askotan hau bebai, lagunekin eta hitz egin izan dut, ez? Ikusten dugunean emakumezko bat ez dauela ondo egiten, umoregile txarra dela edo lan alakoa. Ez esate dugu, zergatik neskok ezin dugu mediokritate hori izan. Mediokreak izan gaitezke bebai, ez? Zergatik izan bar gara beti bikainak. Eta espazara bikaina eta hanka sartzen baldin baduzu, zera hanka sartzeak askoz ere handiagoak izango dira eta oihartzun handiagoa izango dute mutilen hanka sartzeak baino, ez? Ezin gara mediokreak izan. Eta hori putada handia da. Nik ez ditut soilik emakumea izateagatik jasaten, baizik eta euskalduna, euskal herritarra izateagatik bebai. Osea, nik matxismo eta euskal fobia, baskofobia edo euskarafobia bebai jasaten dut, eta horrela burura datorkidan bat, pila bat hauz, da euskarazko bakarrizketa baten, igota dagoen euskarazko bakarrizketa baten, fatxa batek idatzi zian, nik esatu ez dakit zergatik aserratzen zaren, espaldin baduzu ez ebezu lertu, bera oso aserre idatzi zuen, no se te entiende nada, sácate la polla de la boca. Eta nik erantzun nion, sakila hotik atara, sekula ere, hortik ez. Nuke sekulare sakila hotik atarako. Eta, karo, halako komentarioak, imaginazazu, une oro. Eta une oro horregatik emakumea izateagatik, eta euskal herritarra izateagatik, eta euskalduna izateagatik. Así que bai, nik oso ondo pasatzen dut, de puta madre. Ez dut uste modu zehatz bat dagoenik, azken finean sare sozialak sare sozialak dira, ez da bizitza erreala. Benetan matxismoari aurre egiteko tokiak kalea da. Eta matxismoari aurre egiten zaio modu askotan, baina ekintza zuzenekin batez ere. Eta nik uste dut hori izan behar dugula argi batez ere. Azken finean sare sozialak toki virtualak dira, eta hori ez da bizitza erreala. Bizitza erreala kalean dago. Eta autodefentsa feminista erabiliz egiten zaio aurre matxismoari. Sare sozialetan, haietaz farregin, haiek emoten dizuten material guzti hori erabili zure monologoak egiten jarraitzeko, eta egiten ari zarena egiten jarrait, gauza virtualak dira, eta normalean virtualtasunaren muga hori ez dute sekula ere igarotzen. Ordeak, kalean jasaten dugun violentzia sexista guzti horri aurre egin behar diogu aurrez aurre eta ekintza zuzenekin. Ni emakumea naiz eta ez diot emakume izateari utziko, emakume izaten jarraituko dut, eta orduan esaten dituan gauza guztiak emakumea naizen inean izango ditut bai, orduan ez dakit oso ondo esaten diaten hori, esaten badiaten haiek fatxa batzuk direlako, azken finean talka ideologiko bat egon daitekelako, ados ez daudelako esaten duanarekin, hanka sartu dudalako, edo besterik gabe emakumea naizelako. Argi dago, askori azkura ikaragarria eragiten diela emakume batek hitz egitea, eta listo. Eta hori argi dago eta hori hor dago. Ez nago haien buruetan sartuta, baina nik uste dute matxismoak pisu handia duela haiek idazten duten gauza guzti horietan. Aurreko gunean adibidez, euskarari eta euskal eskola publikoari buruzko movida bat idatzi nuen Twitterren, eta tipoa sartu zitzaidan, anarkista zela esaten zuen, zan euskalduna, zan euskal herritarra, eta esan zidan, sakitzer, hasi zitzaidan hitz egiten euskara batuari buruz, eta ez dakitzer, eta esan nion, daukazu idea putari pez, geldi, ja está. Ez baino, es que claro, es que no, nik zu baino gehiago dakit gai honi buruz. Baina ere tipok jarretzen zuen eta esan nion, nahiko, ja está. Egiten ari zaren hau mansplaining ikaragarria da. Hau esaten didazu, ni emakumea naizelako, gizon bati ez zenioke esango. Nik zu baino gehiago dakit gai honi buruz, baina ez duzu errekonozitzen nik zu baino gehiago dakidala ni emakumea naizelako. Eta hor argi eta garbi ikusi izan
nuen, ez? Etzan talka ideologiko bat, etzan ideia ezberdinak zituelako, baizik eta ni emakumea naizelako, eta ezin duelako aitortu, ezin duelako onartu nik bera baino gehiago dakiala. Horren, bueno, beti dago. Behar bada inoiz planteatu dituan gai batzuk, bai, esan diatela, behitu, hau planteatzen duzuna, hau ez da zuzen, ez dakit zer, eta mina eragin aldit, behar bada beste batzuk pentsatzea, nik beste mezu bat botatzen ari naizela, edo inoiz gaizki ulertuak egon daitezke, eta gaizki ulertu horietatik baten bati mina eragin aldiot, ez? Batzutan oso gai sensibleak lantzen ditut, eta nik ez diot nire aldean daudenei minik eragin nahi. Horrek bai mina eragin aldi dela, ez? Ozen plan, mierda, hau txartu ulertu da, behar bada mezu hau ez da ondo ulertu eta mina eragin dut, eta hori dala putat, baino haterrak berez, ez? Osea, horrek esan nahi du oso ondo egiten ari naizela. Ez hori da asuntoa, ez? Lehen planteatu dizuana, ez? Ez dutela sekula ere muga hori igarotzen. Ez dutela virtualtasunaren muga hori igarotzen zergatik, haientzat oso bortitza dalako. Eta horrean niretzat zan izango. Eta baina edosunan gerakotuko gara, kalean, venga, etor zaitez. Osa, zure iritzia ez emotea, hori da heita sortzen ez duen gauza bakarra, isilik egotea, nolabait. Gehien Facebooken, bai, Twitterra baina askoz ere gehiago. Bai, ez dakit, asuntoa bai ni sare sozialetan oso berria naizela. Facebooken 2017an hasi nintzen, Instagramen 2008an, eta Twitterren iazko urrian. Taramat ez da urte bat bez, Facebooken ikaragarria da. Ez dakit nola den asuntoa, algoritmoaren kontua aldin baden edo zer, baina askoak esaten dute algoritmoak badakiela zerk eragiten dizun haserre gehien, eta karo, haserratzen zaituen gairen bat ikusten duzunean interakzio gehiago izaten duzu. Orduan, algoritmoak hori badaki haserratzen dizuten gaiak ateratzen ditu, askotan ikusten ditut komentarioak en plan fasistenak esan, pero ¿quién es esta tía? Pero esta tía, ¿por qué me aparece? Bueno, esaten dizkiatenak ikaragarriak dira, izan ere zakila hotik hartaran nazala tipo hori Facebooken irakurri nuen. Ze Instagramen mundu guztia guapoa da, mundu guztia rollo honean dabil, ez dakit zertatzen den hor. Inoiz, bai, hate jaso izan dute Instagramen, baino gitxitan. Claro, eskenik hate gehien jasatzen duan sare soziala da Facebook, baina behar bat Twitterren. Twitterren dira danak supergaiztoak. Jendea supergaiztoa da, bai. Nik esango nuke Twitterren. Sinistu, ala? Pitxin bat, ez da nabaritzen beso baino hor. Dago aguantatzen, matxismo atean dago txapaitzela dakar, ez dizut eskatua azalpenik. Pusetxuan!